Eta norberak ez baldin badu nahi egan asko aritu. Bersoa berez da antidoto, nik ala dut ne definitu. Zeren bersotan egin nahi dunak lau oin bentzat behar ditu. Hankak lurrean behar dirala, esateko naiz lotxa. Naiz txapelketan final handiak, alaitu zidan bihotza. Izan ziteken poto txiki bat, hanka luze edo motza. Txapelketan maize gertu dauden publikoa eta holtza. Ta holtza gainean alegintzen naiz, lotxa pixka bati eusten. Zeren bakarrik sentitu ezean, zaila da barrenak usten. Naizta 28.000 begi denek kontatzen zituzten. Nik nere bi begi hauetatik inorren nuen ikusten. Nik ere nuen inor ikusten, naizta nintzen alegintzen. Ta zu kolpera horrasi zinen, intxaurrondoak astintzen. Naizta bertxotan hitzak nituen, altzen zuzenen ipintzen. Aldi berean zegoian eta ze txiki sentitzen nintzen. Hasi gaitezen historioen altxor txikia zabaltzen. Naiz amaiketan zen han saioa ta profezia bat bazen. Zu bainat normalean etzera, ni bezain berandu sartzen. Andonie gaina ikusi altzen dun goizean aulkiak jartzen. Gure Andonik joango zela, ala esan zuen lehenago. Orain laurte final handian kontatu zuen pikaro. Nire begira ibili nintzen, ta orain dudatan nago. Esango nuke iritsi zela, gu baino beranduago. Hainbeste aldiz hitzeman eta gero zenbat buru hauste. Baina hori da prestigioa edo kargua nik uste. Gu hor gabiltza eta zu ere noizbait iritsi zaitezke. Eta lautxapel jantzi ezkero gezurrak esan daitezke. Lautxapel eta parean berriz, beti horren beste jende. Urrengo bertso baten esango dezur guztiaren mende. Gezurrak eta egieztiranak, maiz parean ala fede. Ni horrelaxe ibili oi naiz txapelikan gabe ere. Baina
14.000 zerda ba elkarturik gela baten. Nahiago dugu gure aurrean gaur zaudeten agla sarten. Topiko bat da, baina naiz eta sarriala den izaten. Topiko egia gastatuak gezurrik ez du esaten. Topikoetan jausten gerala, sarri nago aitortua. Improvisatzen ere izaten degulako zer lortua. Bertsolariak beti behar du publiko bati lotua. Maiz oholtzara igotzea ez, jeistea baita kontua.